Kaixo, oraingoan, klabe sistema ziurtagiri digitala nola eskuratu ikusiko dugu. Horrek, estatu mailako administrazioetan ditugun gure datuak kontsultatu eta gestio ezberdinak egiteko balioko digu. Hasteko, interneteko edozein bilatzaietan, Googleen adibidez, sistema klabe sartuko dugu. Agertuko den lehenengo estekan sakatu eta prozedura hasi baino lehen, goiko ezkerreko partean hizkuntza aldatu ahal izango dugu. Klabe iraunkorra eskuratzeko bi pausu nagusi eman beharko ditugu. Lehenengoarekin hasiko gara, erregistroarekin. Goiko erdiko partean dagoen erregistroa sakatu eta beherago nola eman dezaket izena kutxatxoan dagoen gehiago irakurri sakatuko dugu. Bi modu ditugu erregistroa egiteko. Ziurtagiri digitala edo NAN elektronikoarekin edo ziurtagiri digitalik gabe. Bi moduen arteko ezberdintasuna aktibazio kodea lortzeko moduan datza. Bigarren pausua berdina da eta. Ziurtagiri digitalarekin hasiko gara, NAN elektronikoarekin kasu honetan. Prozesua hasi baino lehen, kanpo irakurgailuan edo gure teklatuan integratuta daukagun irakurgailuan NAN elektronikoa sartzea gomendatzen dugu. Fitxa ireki eta jarraibide batzuk errazten dizkigutela ikus dezakegu. Saia zaitez zu zeu sakatu, berbideratzen gaitu eta registrarse enklabe con certificado DNI elektroniko sakatuko dugu. Gure nana edo nia letrarekin eta dokumentuaren iraungipen data sartuko ditugu. Kontinuar sakatu, gure ziurtagiri digitala aukeratzeko leihotxo bat irekiko da. Gure dokumentuari dagokiona aukeratu eta aceptar sakatuko dugu. Gure NAN elektronikoarekin pina sartu eta aceptar sakatu. Pantaila honetan hainbat datu pertsonal bete beharko ditugu. Telefono mugikorraren zenbakia, baieztatu, posta elektronikoa eta baieztatu. Onarpen datuak sakatu, jaitsiko gara onartzen diren baldintzak irakurtzeko eta enviar sakatuko dugu. Pantaila honetan jakinarazten digute klabe sisteman altan eman digutela. Bizualizar PDF sakatu eta deskargatu dezakegun PDF honetan aktibazio kodea topatu beharko dugu. Ez da lehenengo orrialdean ageri, beherago joan beharko gara kodea topatzeko. Ikus dezakezuen bezala, bosgarren orrialdean topatu dugu. Aktibazio kode hori gordeko dugu. Hurrengo pausuan erabili behar izango baitugu. Baita aktibazio kodearen goikaldean ageri den esteka ere gordeko dugu. Baliogarria izango baita gure klabe iraunkorra zuzenean sortzera joateko. Bigarren pausuari ekin baino lehen, NAN elektronikoa erabiltzeko erabili dugun irakurgailurik ez edukitzekotan aktibazio kodea nola eskuratu ikusiko dugu. Klabe sistemaren hasierako orrialdera bueltatzen gara. Erregistroa sakatu, nola eman dezaket izena kutxatxoan gehiago irakurri sakatu, eta kasu honetan ziurtagiri digital gabe egiteko fitxa irekiko dugu. Oraingoan, eskatu gonbidapen gutuna sakatu beharko dugu. Sakatu, berbideratzen gaitu, eta registrarse enklabe sakatuko dugu. Gure NAN edo NIE zenbakia eta letra sartu, dokumentuaren iraungipen data eta continuar eta si envíeme una carta de invitación a mi domicilio fiscal sakatuko dugu. Helbide fiskala administrazio publikoan zehaztuta daukaguna da. Behin gutuna jasota, lehen ikusitako PDF-aren berdina dena, gutunean dagoen aktibazio kodearen gainean dagoen lotunea sartuko dugu. Lotunea sartu eta orrialde honetara berbideratuko gaitu. Hainbat datu pertsonal betetzeko. Dokumentu zenbakia, posta elektronikoa eta PDF-an edo gutunean jasotako aktibazio kodea. Segurtasun galdera idatzi eta siguiente sakatu. Orain, administrazio publikoan zehaztutako mugikorrera SMS bat helduko zaigu. SMS-ak zehaztutako kodea sartu eta siguiente sakatu. Orain, gure klabe iraunkorra zehaztuko dugu. Pasahitzak eduki behar dituen ezaugarriak ondo irakurri eta gure pasahitza idatziko dugu. Behin pasahitza zehaztuta, emitir sakatu eta kitxo. Gure klabe sistema iraunkorra sortu dugu zehaztutako pasahitzarekin. Eskerrik asko eta hurrengora arte.